Haur hezkuntzak berebiziko garrantzia du haurraren garapenean. Adituek diote 2 eta 6 urte tartean, haurrak bere nortasuna eraikitzen duela. Guraso eta irakasleon elkarlanak bere etorkizunan eragin handia izango du. Etapa hau ulertze aldea, behaketan oinarrituta hainbat azalpen emango nituzke. Gure txikitxoek ikasteko irrikitan daude. Berezkoa dute ikerketa eta beraien konstantziak ere harritzen gaitu askotan. Adibide bezala, nork ez du gogoan galdera baten eraso bat, jakinminaren aurrean galdera baten eraso zaparrada bat. Edo nork ez du gogoan puzzle bat egiterakoan pieza bakar batekin zenbat eta zenbat saiakera egiten dituzten. Aztegi ikastolak ikertzailetasun hau elikatze aldea txokoak ditugu, handimen anitzeko txokoak ditugu. Besteak beste, noski. Beste puntu batetan, aipatuko nuke baita ere, egoera baten aurrean edo zerbait lortu nahi dutenen, zen alako estrategi anitzak erabiltzen dituzten. Hor erakusten dizkigute beraien abileziak. Eta sormenare kontutan hartzen badegu, askotan harritzen gaituzte beraien kontakizun edo azalpenekin. Komunikazioa dela eta emozioak naturalki azaltzen dituzte. Hitzez, gorputz hizkuntzez, ekintzekin, eta emozioak ez dira onak edo txarrak. Emozioak adieraztea oso ona da. Hor gertatu daitekena da, emozio baten aurrean, portaera edo ekintza desegokia izatea, eta horretan guk laguntzen diegu hori aldatzen. Horri esango genioke autorregulazioan ere hezitzen ditugula. Orokorrean pozik ikusi ditugu haurrak hasiera hontan, gogokin ikusi genitun ere hasteko, hori izan da behintzat gure inpresioa, eta pentsatzen genuna baino lasaiagoa izan da hasiera. Ikastolan garrantzia handia ematen diogu etxekotze edo egokitzapen prozesuari, eta hortan arreta berezia jarri behar izan dugu. Alde batetik 2 urteko haurrek, hau da ikastolarekin lehenengo harremana daukatenek, orain arte egin duten moduan, egin dute prozesua. Pixka bat progresiboa izan da, malgua ere bai, haur bakoitzaren erritmoa egokitua, eta babes neurriekin izan balin bada ere, gurasoen edo etxekoen presentzia ere gelan izan dugu. Iruditzen zaigu hau ezinbestekoa dela. Eta beste alde batetik, HH3koek aurten beste urtetan baino progresiboagoa egin dute sarrera hori, 2 urtekoek egiten duten moduan 2 txandatan banatu dira, lehenengo egunetan, eta balorazioa positiboa izan da, beraz, datozen ikasturtetan ere antzera egiteko asmoa daukau. Guk haurrezkuntzan txokotan egiten dugu lan, eta txoko hauek adimen handitzetan oinarritzen die. Orain arte egin izan deuna da, mailako 2 geletan banatzen genituen txokok. Eta honek ahalbidetzen zuen, zirkulazio libre egitea mailako 2 gelen arten. Zirkulazio librekin azkenen bultzatzen deuna da, umen autonomia eta umek izatea protagonista. Bereiek aukeratzen dutelako ze txokotan ibiliko dian. Nahiz eta batzutan bultzatu inbarritugun beste txoko probatzea eta gauza ezberdinak egitea. Eta beste alde batetik oso kontziente gea psikomotrizitatek haurran garapenan dauken garrantziaz. Familiak girotik ere beste pauso bat ematen da haur hezkuntzan. Gizarteko kide bihurtzen dira, elkarrekin bizitzen, konpartitzen, kooperatzen ikasten dute. Baita ere, autonomian, beraien autonomian ere pausotxoak ematen dituzte. Hor ikusten dugu erropak jazten, komunera juteakotan, bazkaltzen jazten die bakarrik, eskilarak igotzen, bere egunerokotasunean gizontxo eta neskatxo emakumezko txikitxo hauek ezten ditugu. Aztegi ikastolak haurra du protagonista. Eta horretarako segurtasuna eta ongizatea ezinbesteko baldintzak dira.
irakasleok bere hezkuntza prozesuan eredu eta bide lagun gara. Egungo egoera honetan ere, gure goxotasuna, maitasuna eta gertutasuna nabariak dira. Jakin badakigu, irakasleon hitzek eta erakusten diegun konfidantzak bere hezkuntza prozesuan, bere hezkuntza integralean eraikitzen laguntzen diela, eta horretan jardugu. Ikastolen elkarteak emozioak lantzeko programa bat garatu du, Kuku programa izenekoa, eta aurten 5 urteko gelatan martxan jarriko dugu. Kuku haurrezkuntzan oinarrizko emozioak lantzeko programa bat da, eta norberaren emozioak kudeatu eta ezagutzeko eta besteenak ere hobeto ulertzeko sortu da. Hau dena, ahozkotasuna oinarri hartuta. Eta zertarako landu nahi ditugu emozioak? Azken batean hezkuntzaren helburu nagusia hezkuntza integrala lortzea da, eta hori lortze aldera emozioek izugarrizko garrantzia dute eta programa honek hortan lagunduko digu. Oinarrizko 6 emozio landuko ditugu: tristura, beldurra, poza, haserrea, nazka eta sorpresa. Lanketa hau egiteko hainbat material osatu dituzte ikastolen elkartean, horma irudiak, emozio txartelak eta album ilustratuak adibidez, eta beste material batzuk sortzeko bidean daude. Eta material hauek baliagarri izango zaizkigu emozioen inguruan hitz egiteko, hauen inguruan hausnartu eta denon artean emozio hauek hobeto kudeatzeko moduak lantzeko. Gure ikastolan ingelesarekin 4 urteko gelan hasten gera. Eta beti ere, 30 minutuko saio mutxekin, astean 4 bat aldiz. Hasiera batean, egokitzen joateko saio horiek motxagoak izan daitezke, baina pixkanaka asko jota 30 minutuko saioak egitera iristen gara. Hala ere, azkenengo urteetan argi geneukan, hezkuntzan ematen ari diren aldaketa guztiak direla medio, ingelesa ere hortara egokitu behar genuela. Orduan, iazko ikasturtean, pixkatxo bat berrikuntzak sartzen saiatu ginen, eta Music in English delakoarekin hasi ginen. Kasu horretan, musikako ekintzak ingelesez txertatzen hasi ginen, eta egia esan ikasleen aldetik harrera oso ona izan zuen ekimen berri horrek. Baina argi ikusten genuen, haratago joan nahi genuela eta zerbait gehiago ere egin behar genuela. Orduan, gure pentsamendua ingelesa ere gelako txokoetan txertatzea zen. Erronka berri horri heldu eta aurtengo ikasturtean txokoekin hasi gara eta egia esan oso gustora gaude. Baina esango dezute, nola funtzionatzen du txoko honek? Bueno, gauza da, pentsatu genuela asteko 4 saio horiek 2tan banatzea. 4 saio horietatik 2 txokoak egiteko erabiltzen ditugu eta beste 2 saioetan talde handian aritzen gara. Talde handian esaten detenean, esan nahi du umeak borobil erdi batean daude, irakasle erdian, eta nik gidatutako ekintzak egiten dituzte. Esku jolasak, abestiak, ipuinak. Baina gero badira beste zenbait ekintza, laguntza edo jarraipen zuzenago behar dutenak, eta horiek txokotan egiten ditugu. Txokoiek astean 2tan egiten ditugu eta saiatzen gera dinamikak txandakatzen. Lehenengo saioan talde handian aritzen gara, bigarren saioan txokotan. Asteko 3. talde handian eta azkenean berriz ere txokotan. Gainera umeek oso ondo barneratu dute eta askotan gelara sartzen naizenean beraiek galdetzen didate. Andereño, gaur 5 edo denok batera. Orduan, egia da, gustora egiten duten zerbait dela eta konturatzen gara, beraiek ere oso eroso sentitzen direla 5-6ko taldetxoan irakaslearekin. Askoz ere gehiago erreproduzitzen dute, beraiek ere gehiago ausartzen dira, hitz egitera, ikasitako esaldi txikiak erabiltzera, eta horren ondorioz, talde handian egiten ditugun ekintzatan ere, askoz ere ekarpen aberatsagoak egiten dituzte eta hobeto moldatzen dira. Beraz, baloraketa bat egin beharko baldin bagenu, esango genuke ideia ona izan dela txokoetan ingelesa sartzearena eta asmo berdinarekin jarraitzekotan daude. Bukatzuko esango nuke haurrak hazi bat bezala direla eta baldintza egokiak jartzen baditugu eta beraien jarraipena edo zaintza ondo egiten badegu, landare eder eta indartsu bat bihurtuko direla.